Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Ekainak 12 dugu gaurkoa eta gaur elkarrizketa bat izango dugu. Karrikiriko lagunak etorriko dira, kolaboratzaileak dira, baina berriak izango dira. Gaur bi pertsona berri ezagutuko ditugu Karrikiriren familiaren barne, gero ikusiko ezagutuko dituzue eta gainera zeri buruz hitz egingo digute. Orain Sanferminak gero eta gertuago daude eta zenolako produktuak dituzten dendan aurkeztuko digute, baita zenolako egitaraua edo agenda izango duten Sanferminetan, eta baita Euskaraldian nola parte hartzen ari duten komentatuko digute. Euskaraldia ezagutzen ez duzuenontzat hemen behin baino gehiagotan hitz egin dugu ekimen edo programa horri buruz, eta esan bezala oraindik ezagutzen ez baldin baduzue, gero gehiago honi buruz gehiago jakiteko aukera izango duzue elkarrizketa horrekin. Beraz, ez galdu eta hasiera emango diogu gaurko saioari, beti bezala egiten dugun moduan, gaurko efemerideekin. Gaurko bi efemerideak 20. mendekoak dira. Lehendabizikoa 1942. urtekoa. Ane Frank umeak 13 urte bete zituen eta egunkari bat oparitu zioten. Egun horretan hasi zen idazten. Gaur egun Holokausto judutarraren testigantza garrantzitsuenetakotzat hartzen da. Bigarrena 60ko hamarkadakoa da. 1964. urtean Hego Afrikan Nelson Mandela apartheidaren kontrako ekintzailea edo aktivista eta hamarkada batzuk geroago herrialde horretako presidentea, betiko kartzela zigorra jaso zuen sabotajea leporatuz. 28 urte eman zituen espetxean. Kaixo, zer moduz? Hauek dira ekainaren 12ko titularrak. Larunbatean, aste honetan Kondestable jauregian entzierroetako osasun prebentzioen gaineko edo inguruko lehendabiziko jardunaldia egingo da. Jarduketa protokoloak zein esperientziak ere trukatzeko mahai inguru ezberdinekin. Osasun langile, korrikalari, segurtasun indar, abeltzain eta uneiei zuzendutako edo zuzentzen zaizkie gogoeta eta prestakuntzako jardunaldi hauek. Bestalde, ostiralean aste honetan ere, Baluarten bigarren eskolae jardunaldia ospatuko da. Bertan ikasturte honetan 16 ikastetxe pilotuk egindako lanak ezagutzera emango dira. Izan ere, Hezkuntza Departamentuak, Usue Lopezan, Amparo Tomeren eta Teresa Zaballegiren lana sarituko du ekitaldian. Eskolae erreferenteak, bidea irekitzen duten emakumeak proiektuaren aurrerapen gisa. Nafarroak bere lankidetza eskainiko du Aquarius itsasontziko errefuxiatuak hartzeko prozesuan. Instituzioak, Nafarroako gobernuak, alegia, Italiaren arduragabetasuna eta nazioarteko konpromesuei huts egitea aipatu ditu. Honekin batera, Gobernu Zentralak eta Valentziako gobernuak portu segurua eskaintzeko hartutako erabakia babestu egin du gobernuak. Monarkia eta errepublika erabakitzeko erreferenduma edo bi horien artean aukeratzeko eskatu du Nafarroako parlamentuak. Felipe VI Espainiako erregea Nafarrora etorriko da. Iruñera zehatz-mehatz. Bihar izango da hitzordua asteazkenarekin Baluarte eginen duten arkitektura eta gizarte kongresua zabaltzera etorriko baita.
Eta horren harira legebiltzarrak galdeketaren aldeko deklarazioa onartu egin du. Ekainaren 22tik aurrera lanuzteak eginen dituzte Correos enpresako langileek. Ahal dugu Podemos alderdiaren izen aldaketa astebete bat atzeratu du parlamentuak. Gaurko egunkarietako azalak birpasatzeko unea iritsi da eta egunero egiten dugun moduan Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian, Auzitegi Nazionalak Gürtelen Valentziako trama kondenatzen du. Azaleko argazkian Aquarius itsasontzia agertzen da. Azpian izenburu hau dago. Espainia kate humanitarioak irekitzen ditu. Hau da Diario de Noticias egunkarian daukaguna. Goikaldean azaleko argazkiak Aquarius itsasontzia erakusten du eta beherago lerroburu nagusiak horri egiten dio erreferentzia. Nafarroak Italiako gobernuaren diskurtso xenofoboari erantzuten dio eta Aquarius ontziko errefuxiatuak hartzeko eskaintzen da. Gara egunkarira pasako gara orain. Lerroburu nagusian hau ipini dute. Sánchezek Salvinik betatutako 629 immigrantei portua eskaintzen die. Atzo Bilbon pentsiodunek manifestatu egin ziren eta hori da azaleko argazkian ikusi daitekena. Eskuinean hau irakurri daiteke. 21 astelenen ondoren eta orain Rajoyrik gabe, euskal pentsiodunen borroka ez da etentzen. Hedabide euskaldunekin egingo dugu aurrera eta berri egunkaria ikusiko dugu lehenengo. Gaurko azalean bi argazki daude. Lehendabizikoa Goikaldean dago eta igandean ospatutako Gure esku dagoen ekimena ageri da. Hor ume batzuk daude eta izenburuak halaxe dio. Aldaketarako zumeak badaude. Behan koketo ezkurra erremontalaria ikusi daiteke irailaren 29an erretiratu egingo delako. Askatu du korapiloa izenburupean ageri da argazki edo irudi hori. Bi argazkien artean erdialdean lerroburu nagusia agertzen da. Aquarius ontziko 629 ieslari atzea onartu du Espainiak. Ezkerrean gainontzeko edukiak daude. Arian atalean, Osakidetzako filtrazio zantzuak airatu zituztenek presioak salatu dituzte. Horren azpian, Eusko Alderdi Jeltzalearekin adostutako aurrekontuetatik 35 milioi kendu ditu orain PPk. Eta kultura atalean, nazioarteko bira egingo du Euskadiko Orkestra Sinfonikoak abenduan. Euskal Herria Irratiko webgunearekin bukatuko dugu. Goian ezkerrean, Altsasuko gazteen askatasuna exigitzeko Espainiako gobernu delegaritzan kateatuta. Eta hor bideo bat zintzilikatu dute, topatu Twitterraren kontuan zintzilikatu egin dena. Horren alboan eskuinean, uforalak, objektu hegalari ez ezagunak foru erkidegoan. Eta hor beste bideo bat ikusi daiteke. Beherago ezkerrean Euskal Herria Irratiko kolaboratzaileen afaria katakraken. Bukatzeko eskuinean, San Ferminetako kamiseta jada salgai. Pasa gaitezen orain aste honetako agendara. Gaur eta igandera arte Ermitagaina mendebaldean ekitaldi gastronomikoak, lehendabiziko pintxoaren astea. Pintxo bakoitzak 1,50 balio du. Ekainaren 15 arte planetarioan Ezkaba 1928-2018 erakusketaz ikasteko eta disfrutatzeko aukera izango da, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7etan Kondestable jauregian La pelota y sus espacios culturales, Los frontones izenburuak duen jardunaldia emango da, sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:30 gaueko 9:30 arte Gaztelu plazan txistularien eta gaiteroen musikaz gozatzeko aukera ere izango da. Bihar eguerdiko 12etan eta arratsaldeko 7etan Ingurumen Hezkuntzako Museoan Huerto Urbano dokumentalari buruz gehiago ezagutzeko edo aurkezpenaz gozatzeko aukera izango da. Proiekzioa egingo da Huerto Urbano Cultivando Salud dokumentalarena eta sarrera librea da.
Bihar arratsaldeko 6:30 Zitadelan, Ziudadelan jostaketan zikloa jarraitu egingo du. Aurrendako ikuskizuna euskeraz izango da eta irriparra barra izenburua dauka. Sarrera librea da. Bihar arratsaldeko 8:00 Kondestable jauregian ikuskizun bat euskeraz. L. Lauaxeta Lorca izenburuarekin sarrera librea da. Zuen fedea besterik ez daukot. Herri zintzo honenak zaindu dagiala hil ginenen atxa. Goizean eta arratsaldearen hasieran zerua oso lainotsu egongo da eta euri pixka bat egingo du. Arratsaldea aurrera joan ala atertuz joango da eta ostarteak zabalduko dira. Ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, tenperaturan aldaketarik ez. Asteazkenean egunaren lehenbiziko partean zerua lainotsu egongo da eta litekena da euri pixka bat egitea. Arratsaldean eguzkitsu geratuko da. Iparraldeko edo ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da, ziertzo bolada gogorrekin. Temperaturan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Goazen orain Iruña herriko albisteekin. Lehenengo Orkoien. Udalaren euskara zerbitzuak euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka hauek edo diru laguntza hauek eskatzeko epea irailaren 27an itxiko da. Honetaz gain, euskaraz antolatzen diren udalekuen bilduma osatu egin da eta udalaren webgunean aurkitu daiteke. Udalaren webgunean zintzilikatu den beste dokumentu batetan, araudia betetzen ez dituzten herri baratzak identifikatu egin dira eta itxi egingo dituztelaz abisatu du instituzioak. Maiatzaren 30etik hasita 20 eguneko epea eman zaie etxolak desmuntatzeko eta erreklamazioak egin ahal izateko. Berriozarrera pasako gara orain eta Berriozarren hau daukagu. Bihar asteazkena berdintasun zerbitzuak antolatutako argazki lehiaketan parte hartzeko azkenengo egune izango da. Irudi bat bazterkeriatik berdintasunera izenburua du edo leloa dauka, txapelketak eta oinarriak udalaren webgunean ikusi daitezke. Aste honetan ere ekainaren 17an goizeko 10:30 aurrera Berriozarko bizikletaren 17. eguna eginen da. BTT Berriozar eta udaleko kirol arloak antolatu dute ekitaldia herriko hainbat erakundek lagunduta. Irteera eta helmuga basoa pasalekuan kokatuko dira. Eguzki plazaren ondoan, alegia. Izen emateari dagokionez, kiroldegian egin daiteke aldez aurretik eta baita probaren egunean bertan ere. Goizeko 10 laurden gutxiak baino lehen. Datorren asteari dagokionez, ekainaren 18tik 22 bitarte, udal ikastaroetan izena emateko epea irekita egongo da. Konkretuki kultur arlokoak, kultur jardueretan. Inskribatzeko 948-012-012 telefonora deitu daiteke edota udalaren webgunera jo. Bukatzeko abuztuaren 6tik 24era bitarte hiri udalekuak izango dira Berriozarren. 2006 eta 2014 urteen artean jaiotako haurrek har dezakete parte eta izen ematea ekainaren batean bukatu egin zen. Hala ere, baditeke oraindik plazaren bat libre egotea, orduan webgunea kontsultatu dezakezue. Berriozargo udalaren webgunea. Berriozar alde batera utziko dugu eta Burlatarekin jarraituko ditugu gaurko albisteak.
Udalak argazki lehiaketa bat antolatu du, baita jai nagusiak iragarriko dituen kartela aukeratzeko txapelketa bat ere. Bietan parte hartzeko azkenengo eguna ekainak 15 izango da aste honetan, eta udalaren webgunean baldintza guztiak kontsultatu daitezke. Besten edo festen harira ekainaren 29 arte txupinazoa jaurtitzeko hautagaiak proposatzeko epea irekita mantenduko da. Udaletxea edota kulturretxearen bitartez aurkeztu daitezke ideia edo proposamen horiek. Kanpaia elkarteak 1400 loredun landare banatuko ditu Iruñ herrian ekainaren 16 arte. Burlataren txanda azkenengo egun horretan izango da, larunbatarekin, ekainaren 16an. Honez gain, kanpaina honek saltza guztien perresila izenburua duenak bi txirrindula zozkatuko ditu. Zozketan parte hartzeko eta landareak banatuko diren lekua kontsultatzeko, udalaren webgunea kontsultatu daiteke. Iruñe hiriarekin bukatuko ditugu gaurko berriak. Iruñean hau daukagu. Udalak orientazio sexualari dagokionez bazterkeriarik ez izateko eta eskubide berberak izateko bermatzeko ereduzko instituzioa izan nahi du. Hau guztia jasotzen duen deklarazioa onartu egin du ekainaren 28an ospatuko den nazioarteko sexu dibertsitatearen eguna dela eta. Bestalde gaur Bustintxuri auzoak auzoen foroa itxiko du. Hitzordua arratsaldeko 6:30 izango da Bustintxuri ikastetxe publikoan eta ekitaldiara herritar guztiek gonbidatutak daude. Udaletxeak Argal eta Taiuntxo eraikin industrialen eraistea proposatuko du. Abiadura handiko patzuergoaren batzordearen hurrengo bileran egingo du proposamen hori. Bukatzeko ez, bi berri ditugu oraindik, Iruñeak adibidez pertsona errefuxiatuen harreraren protokolo integralera batu egin da. Amaitzeko, hau gaurko berria izan da, Altsasuko gazteekiko elkartasuna erakusteko eta askatu ditzaten exigitzeko Ernaiko 8 kide kateatu egin dira Espainiako gobernu ordezkaritzan. Asmoak gainera Euskal Gazteria aurrera eta utzi bakean Euskal Gazteria oihuen bitartez ere adierazi egin dituzte. Poliziak eraman egin ditu Ernaiko 8 kide horiek desordena publikoa eta erresistentzia leporatuta. Elektrizista behar da mutiloan elektrizitate eta elektronikako goi maila ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, komerzialabildua grupoirrial.com helbidera. Elektromekanikoa behar da mutiloan elektrizitate eta elektronikako jakintzak eskatzen dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, komerzialabildua grupoirrial.com helbidera. Telemarketing langilea behar da Arangurenen marketing saileko ikasketa baloratuko dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, morozabildua intedia.com helbidera. Tornatzailea eta fresatzailea behar da mutiloan, goi mailako ikasketa baloratuko dira, mugagabeko kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, ofertasbi@navarra.es helbidera. Idazkaria behar da Iruñan, administraritzako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, lanpolsa@jasoikastola.net helbidera. Bi elektrizista behar dira Iruñan, elektrizitate eta elektronikako ikasketak eskatzen dira. Behin-behineko kontratu egingo zaie, kurrikuluna bidali, selitel@ja.com helbidera. Teknologiako saltzailea behar da Iruñan, urte bat eta 3 urte tarteko esperientzia eskatzen dira, aldi baterako kontratu egingo zaio, kurrikuluna bidali, caterina.moral@randstad.es helbidera.
Zerbitzaria behar da Tarrabian, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikulunak korreoz, Calle Mayor emeretzi, BA, 3160 Bilaba. Estankoan aritzeko langila behar da Iruñan, DBH titulua eskatzen da. Kurrikuluna bidali, JL Rodríguez, 402@gmail.com helbidera. Administraria behar da Iruñaldean, administraritzako ikasketak eskatzen dira, ordezkatze kontratu izango da. Kurrikuluna bidali, personas.ilundain@gmail.com helbidera. Bi gelzero behar dira Iruñan, ez dira ikasketa bereixirik eskatzen, behin-behineko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali, solucionesobraintza@gmail.com helbidera. Karretilleroa behar da Iruñan, lan ikasketak baloratuko dira, aldi baterako kontratu egingo zaio. Kurrikuluna bidali, sonia.jimenez@randstad.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Donestebe.